Opa kaixo, bideo honetan jarraituko dugu molaren kontzeptua saltzen. Horretarako hurrengo erreakzio kimikoa erabiliko dugu. Vale. Erreakzio kimiko hau aztertuko dugu bai maila mikroskopikoan eta baia makroskopikoan. Gogoratuko dugunez beste bideotatik, erreakzio hau maila mikroskopikoan molekulak dira protagonistak eta hurrengo marrazkiarekin irudikatuko dugu. Ikusten dugunez, hemen dugu nitrogeno molekula bat, nitrogeno molekula honek bi nitrogeno atomoz osatuta dago, hemen ditugu 3 molekula hidrogeno eta hemen 2 molekula amoniako. Vale. Aurreko bidean komentatzen dugunez, gu maila mikroskopikotik maila makroskopikora egin nahi dugu salto, eta hor sartuko dugu mol kontzeptua. Gogoratu gutxi gorabehera maila mikroskopikoan, erabiltzen ziren unitateak unitate atomikoak zirela, gutxi gora bat unitate atomikoa, eta unitate atomiko horren balioa hurrengoa da. Beraz, gu nahi baldin badugu egin salto maila mikroskopikotik, non unitate atomikoak erabiltzen diren maila makroskopikora, hemen erabiliko dugun unitatea saiatuko gara gramoak izaten, bale? Hau ikusita, komentatu genuen zelan, gutxi gorabehera egin behar duguna da, horrelako asko sartzen baldin baditugu, orduan lortuko dugu, hemen dauden substantziak gramotan egotea. Eta gutxi gorabehera komentatu genuen, hor erabiliko genuen konbertsio faktorea, izango zela gutxi gorabehera 10/4. Zergaitik esan genuen hori, berriz errepikatuko dugu. Gu baldin baditugu hemen molekulak, eta gutxi gora molekulak unitate atomikoetan neurtzen dira. Unitate atomiko bat dira 10^-24 gramo ingurukoa. Orduan jartzen baldin baditugu 10^-24 molekula, azkenen hau biderkatzen geratuko dena dira gramoak. Beraz, molekula asko jartzerakoan batera, azkenan lortuko duguna dira gramoetan neurtu aldiren sustantziak lortzea. Orain, maila makroskopikoan saiatuko gara irudi berdina egiten. Ikusten dugunez maila makroskopikoan zelan irudikatu dugun, azkenean jarri dugu ontzi bat, eta hemen jarri dut daudela horrelako molekula pilo bat. Hain zuzen ere, 10^-4, hau guztia da ingurukoa, Badakigu honen ingurukoa izan behar dela, baina ez justu, bale? 10^-4 inguru, bale? Zergaitik 10^-4 inguru lortzen dugunean, badakigu hemen ontzi hau gramotan neurtu aldugula. Hemen begiratu, hemen 3 molekula genitunez, azkenean egin duena da 10^-4, 10^-4, 10^-4, eta beti egon behar delako proportzio hau. Molekula bat dagoenean horrelako 3 molekula egon behar direla. Eta berdina gertatzen, hau astu, erratu egin naiz, hau ez dago hemen. Eta berdina amoniako molekulekin. Ikusten dugu, orduan, zelan zenbaki handi batekin biderkatzen dugunean, erreakzio hau gertatu alda maila molekularrean zeinetan justo horrelako molekulak erreakzionatzen duten 2 molekula moteko, edo egin dezakegu askoz ere molekula askoz gehiagorekin, baina proportzioa beti mantentzen. Horregatik, irudi hau. Orain pentsatuko dugu zer izango zen errezena. Gu badakigu, alde batetik, atomoak eta molekula dituztela masa jakin batzuk, ezta? Hemen jartzen dizuet. Masa atomikoa eta masa molekularra. Gu badakigu, hidrogenoaren masa atomikoa, bat unitate atomikoa balio duela, ezta? Hidrogeno bat, nitrogenoaren kasuan bakoitzak 14 unitate atomiko. Eta gero ja masa molekularra goratu, hauen molekula direla atomo agregazioa direlako, ikusten dugu hemen, hidrogenoaren kasuan, bibolatxo hauen kasuan, biak batera 2 unitate atomiko neurtzen dutela. Kasu honetan nitrogenak 28 unitate atomiko. Eta hemen amoniako 17 azkenen dira 14 gehi 3 bider bat, 17 unitate atomiko, ezta? Gu ikusten dugu, maila molekularrean badakigula zeintzu diren bere balioak, eta balio hauek goratu taula periodikoan agertzen direla. Direla azkenean elementu kimiko bakoitzak badaukala bere masa atomikoa, eta masa molekularrak masa atomiko ezberdinak batzen lortu aldirela. Orain, salto egiten dugu maila makroskopikora, eta, pentsatu zera izan daiteke interesatzen zaiguna. Eta hortik sartuko dugu mol kontzeptua. Ni hau, hemen ikusten baldin badut, ni badakit, hemen idatziko dut, honen masa izango dela 14 unitate atomiko, ezta? Ni baldin badakit hemen unitate atomikoetan mundu mikroskopikoan arituko naizela, eta mundu makroskopikoan gramotan, norbaitek esan dezake, guri interesatuko zaiguna da, hemen daukagun, ontzi hau guztiz nitrogenoz beteta, honen masa izatea justo honen berdina 14, baina unitate atomikoetan neurtu beharrean gramotan idatzita. Eta gauza berdina gertatuko litzateke hidrogeno molekula batekin. Badakigu honek neurtzen duela bat gehi bat, 2, ezta? Badakigu bakoitzaren masa molekularra direla 2 unitate atomiko, ezta? Berdina, ontzi hau zeinetan
molekula asko dauden, nahi dugu pisatzea 2 unitate atomiko izan beharrean 2 gramo. Eta azkenik, amoniakoarekin gauza berdina, gu badakigu amoniakoaren masa molekularra direla 17 unitate atomiko, eta nahi dugu ontzi honetan zeinetan dauden pilo bat molekula pisatzea 17 gramo. Orduan, 2 gauza ari gara egiten. Alde batetik, ari gara mundu mikroskopikotik makroskopikora salto egiten, eta gainera nahi duguna da, errestasuna lortzeko, nola dakigun zeintzu diren masa atomikoak eta molekularrak taula periodikan begiratzen, nahi dugu mundu mikroskopikoan zenbaki horiek 14, hemen markatuko ditut, ondo ikusteko, 14, 2 eta 17 hauek mantentzea. Horretarako izan daiteke existitzea zenbaki bat, justo 10-54 ingurukoa izan behar da, gramotan, ikusten duzuela, gramotan ematen delako, eta zenbaki hori hurrengoa da. Avogadroren zenbakia. Hain zuzen ere, aurreko bideoan esaten nuen zenbakia. Justo zenbaki honekin, esan dizuet 10-54 inguru izan behar zela, zehazki zenbaki hau da. Ni horren beste partikula hartzen ditudanean, badakit, molekularen masa atomikoa, masa molekularra 14U dela. Horren beste hartzen ditudanean, lortzen dut honen masa atomiko izatea 14 gramo. Eta ni badakit gainera, 14 ontzi honen barruan daudela, horren beste partikula, 1, 2, 3, 4, 5, eta altzen gara, zenbaki honetara oso altua dela. Azkenean lortzen duguna, da, gu mundu mikroskopikoa, mundu makroskopikoa, hemen partikula bakarra daukagu, goratu partikular izan ditezkela atomoak edo molekulak, eta mol bat. Zer da mol bat? Honen beste partikula. Ontzi batean sartzen baldin baditut, imaginatu, zenbaki hau izan beharrean 12, dozena bat dela. Ontzi batean sartzen baldin badut 12 partikula, esango nuke dozena bat partikula. Ontzi batean sartzen baldin badut horren beste partikula, daukat mol bat partikula. Orduan, horrela geratuko litzateke. Gu badakigu maila mikroskopikoan zeintzu diren bere masa atomiko eta masa molekularrak, eta orain, mundu makroskopikora salto egiteko zenbakiak mantentzen ditugu, 1, 14, 2, 28 eta 17, gogoratu hau teorian bilatu aldituzu zeintzu diren balioak, eta orain jartzen dioguna da unitate atomiko izan barrean gramo. Eta azkenean, mol batean zer daude? Mol batean daude 6,02 bidramar 43 partikula. Eta zenbaki jakin honekin lortzen dugu justo zenbakiak berdinak izatea, eta mundu mikroskopikotik, horretan ezin daiteke lanik egin, mundu makroskopikora salto egitea. Horretarako erabiltzen dugu mola.